Euskal Herria hemendi erronka hemen gaude. 2025ko ekainaren 6 da gaur egutegian gorriz borobilduta aspalditik geneukan eguna iritsi da. Hilabete luzez egon gara prestatzen, hilabete luzez egon zarete entrenatzen, eta gaur da eguna handia. Sufritu bezain beste gozatzeko eguna gaurkoa da. Euskal Herria hemendi erronka. Bere momentuan Euskal Selekzio Ofizialak aldarrikatzeko jaio zen lasterketa bat, baina gaur egun hori baino askoz gehiago dena aldarrikapena noski. Ez du sekula baztertuko, azkeneko aste egunotan egon dira gainera. Eman dira urratsak norabide egokian, eta pilotan behintzat Euskal Selekzioa partaide ari da izaten munduko pilota txapelketan. Oraindik ez da ziur aski nahi genukeen Euskal Selekzio hori, ez baititu herrialde guztiak bere baitan hartzen, baina ezin ukatu urrats bat dela norabide egokian, eta etorriko aldira urrats gehiago datozen hilabete urteetan nahi genuke behintzat. Izan ere, Euskal Herria hemendi erronka Euskal Selekzio Ofizialak aldarrikatzeko jaio zen bere momentuan. Aldarri hori gure ADN-ean dago oraindik ere, eta auzolanean antolatzen den lasterketa honen zentzua gaur egun askoz zabalagoa den arren, ezin ahaztu zeintzu diren gure erroak, gure jatorria. Bueno, ari dira, pixkanaka ari zarete, pixkanaka Korralitoko muga hori igarotzen, eta pixkanaka ari da Leitzako plazako frontoi txoko inguru hau itxura hartzen. Bagoaz! 21 minutu baino ez. Azkeneko beroketak, azkeneko luzaketak. Eta eman dezala bakoitzak bere onena. Ari da pixkanaka, plaza itxura hartzen. Oraindik ere lasterkari desente zaudete. Korralitoko muga hori garo mesedez, ez utzi azkenerako.
Hemen plazan frontis inguru horretan bada egoteko legurik. Beraz, pasa beldurrik gabe aurrera, nahi genuke omenaldia. Lasterkari guztiak edo ia guztiak irtera, marratik atzera zaudetela egitea. Gogoratu, Leitzatik abiatu, Guratzeko tontorra jo, Jetxiera azkarra, Gorriti aldera, Santarrarako muñoa pasa, Arribera, Jetxiera pikoa, baina ez da, Asedenerako tarte askorik izango, segituan hasiko baita orduan, Irumugarrietako kaskoa jotzeko kilometro vertikal, ederre bezain gogor hori. Ondoren, Argalarko Goilarreak zeharkatu, Albiko Anoagunetik pasa, eta Puzuzar lasterketako erdia gutxi gora bera kilometro aldetik behintzat, desnibelik ahondienak lehenengo zatian daude, Lekunberri, eta azkeneko zatian, Ireberreko kaskoa jo eta ia Leitzako helmuga begiz jota, baina hori ordu batzu barro izango da. Lehen bizi abiatu, bakoitzak bere erritmo hartu, kokatu, lehen biziko kilometroetan sensazioen bila nagusik behintzat, ez ditzutu aurrekoen erritmoarekin. Argi izan bakoitzak zuen estrategia, zuen lasterketako plana, eta saiatu, etxean egindako lanari etekin ateratzen. Baina esan bezala, inorekin itsutu gabe, azken finean Euskal Herria mendi erronka, norberaren baitako erronka baita beste zeren gainetik. Helburua gehienena behintzat, lasterketa amaitzea, itxuraz amaitzea izango baita ziurrenik, gutxi batzuena, irabaztea, bostu hon baldortzea, noski, guztion helburua dalik eta posturik onena lortzea baina, hartu lasai erritmoa lehenbiziko kilometroetan, hau lasterketa luzea baita, 67 kilometro, eta ordu asko joango baitira aurretik. Bueno, 8 laurden gutxi. 8 laurden gutxi, 15 minutu baino ez. Euskal Herria mendi erronkaren 11. edizio abiatu dadin. Amets zoro baten moduan hasitzen hau eta azte nolako dimensio hartu duen. Mendi lasterketen hiriburu asteburunetan zalantzari gabe, askorentzako urteko helbururik garrantzitsuenetakoa, eta beste batzuentzako lasterketa luzeagoak prestatzeko entrenamentu bikaina, bakoitzak esan bezala bere helburuak. 8 laurden gutxi, eta aurtengo omendua jakina denez gure zirkua izango da, gure zirkua. Amestutako plaza izatetik, ametsetako plaza izatera iritsi den egitasmoa. Azken finean, berdin ikusi baitezakegu gure zirkuako karpa, hiri haundi bateko orubean edo herri txikienetako belaze batean, Eskiulan, Berangon, herri berrin edotak Gasteizen. Han eta hemen 11 emanaldi emandakoak gure zirkuako kideak eta oraindik ere emango dituztenak noski. Baina zerk egiten du gure zirkua hain berezi, hain bakar, hain magiko. Azken finean auzolanak eredugarria eta ikusgarria baita euskaratik eta euskaraz. Denon gorputzak inarrosteko erakusten duen berebiziko gaitasun hori. Euskaratik eta euskaraz, baina hizkuntza unibertsala
tresna gisa baliatuz, emozioa, ikusmina eta nola ez, umorea, badauka zerbait, gure zirkuak Euskal Herria mendi erronkarekin antzekorik eta horregatik aurtengo omendua, aurtengo omenaldia, gure zirkuaren da aurreskua eta ondoren jasoko dute guztion txalorik beroen aurrera nahi duzuenean. Hortxe ba, horrezko aurreskua, gure zirku ekimenaren zat, gure zirku azken finean, familia baita, komunitatea, auzolana, garaiko balio kapitalistetatik eta individualista horietatik urrun, utopian sinesten duen talde bat, egitasmo bat, eta horregatik gure keinua, gure omenaldia antolakuntzaren eskutik, oroigarri bat, Iker Galarza eta bere taldearen zat, musika airean nerbioak dantzan, azera kontaketa hasi da, ezin egona nabaria da, espektakulua astera doa hortxe, gure zirkoako kideak, omenaldia, jasota pozik, omenaldia, merezitako omenaldia, bueno, eta bien bitartean, zer nolako itxura dauka plaza? Bueno, ari gara pixkanaka. Plazari itxura ematen, oraindik ere. Falta dira lasterkari batzuk. Korralitoko muga pasaetan. Fronto ingurura sartzeko baina tira. Pixkanaka, bagoaz aurrera. Banaka zein errele botan. Euskal Herria mendi erronka. Abia zera doa, 11. edizio hau, hasteko ez da askorik falta. Zortziak 10 gutxi. Bagoaz, Euskal Herria mendi erronka 11. edizioa. 77 kilometro erreza da esaten. Ez da untzaren gaberdiko ez dula.
Baina lasterketa luzeak, lasterketa gogorrak maite ditugu, horietarako prestatu dugu gure burua azkeneko hilabeteetan, eta gaur da egun handia, izakiarik ez dago, giro freskoa goizean goizetik, iragarpenak hobera egingo duen itxaropena, okerrera behintzat ez du egingo, ez du ematen, eta aserako lanborlaino freskura hau, ziur gaude, onerako izango dela, eta lehenbiziko txampa horretan behintzat, norberak bere lekua aurkitzeko balioko duela. Gogoratu, gainzan, 3 ordu eta 4 ordenetako muga, eta hortik aurrera, pixkanaka, lasterketako paraje eta gune guztiak igaroaz. Ea berriz, Leitzako plazan elkar ikusten dugun. Bueno, urduritasuna nabari da airean. Abiatzea nahi dugu dagoeneko. Ez da asko falta zera kontaketa hasi dezagun, gogoratu Leitzako herriari bueltaska bat eman eta segituan maldan gora. Bueno, korralitoa, omenaldia egin dugu, eta normalean behin egiten diren gauzakia betirako geratzen dira, eta okurritu zitzaigun lehenbiziko edizio hartan lasterketa abiatu aurretik bertso bat botatzea, eta halako agia ohitura bihurtzen direnez ezingo dugu aurten kale egin. Gure kasuan ez da ardugunaren moduan gertatzen, urte gaurrera ginala, ez baigoaz obera, baina tira. Ohartzerako ziztu bizian, urte bete da pasatu, eta berriro Leitzako plazan, hemen txegera elkartu. Ibilbideak naiz gaitzakeen, une batez ikaratu, ze inbidia sentitzen dedan, ezin daiteke ukatu. Egun ederra degu aurretik, animo eta gozatu. Bueno, ia etxera juteko moduan nago, ohitura bete dugu beste urte batez, baina utzi izagun kontuak, 4 minutu baino ez baitira falta, zera kontaketa hastear dago, dagoeneko ez da mugimendu handirik somatzen korralitoko sarreran beraz, gauden guztia gaude, edo gaudena gaude, eta honek ez dauka atzera bueltarik. Hau hastera doa, gure zirkukoek diote moduan espektakuloa hastera doa. Eta gaurko espektakuloa, gaurko ikuskizuna, zuek emango duzue 500 lagun inguru lasterketa individualean, banakakoan, eta 65 bikote inguru, errelebotako lasterketan inguratu, bildurrik gabe. Irteerako zinta ingurura,
3 minutu baino ez. 3 minutu baino ez. Bueno, arpegi ezagunak, irteera marran, ikuskizuna beraz, aurten ere bermatuta dago, zalantzari gabe. Favoritoen zerrenda zabala da, luzea da, eta seguru urtero gizan ez dela, aurten ere sorpresarik faltako. Bueno, handik eta hemendik, Euskal Herriko hainbat txokotatik eta Euskal Herritik kanpo ere, lasterketa honek tiradizo handia dauka, gauzak ondo egiten diren seinale, ibilbidea zer esanik ez, Euskal Herriko parajerik ederrenak ez dira, ederrenetakoetatik behintzat pasatzen dela ez dago ukatzerik, eta alde horretatik aizakiarik ez dago, udaberria bete-betean, naturak eztanda egin zuen orain dela lauzpabost aste inguru, eta orain mendia zoragarri ikusgarri dago. Dena prest, 2 minutu baino gutxiago, eta bueno, hau, astera doa. Bueno, zer da hau? Bagoaz! Minutu eta erdi pasatxo. Animo denei. Zorterik onena bakoitzak bete bizala bere helburuak. Azken finean partaide bakoitzaren baitago erronka bat, erronka ezberdin bat guztiak dira zilegi. Eta ziur zutako bakoitza helmuga marran irrizartzu ikusiko dugula ordu batzu barro. Minutu bat baino ez, bagoaz! Ia, azera kontaketa astera doa. Berrogei segundu. Azer nolako tropela, Leitzako plazan gaur. Bueno, gaintzan elkar ikusiko dugu, Lekunberrin ere batzuk ikusiko ditu eta helmugan denak. Zuetako bakoitzan nahi baitut, helmugan utxik egin gabe, 20 segundu. Bagoaz, hau astera doa, 11. edizioa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aurrera, ordoa. Euskal Herria mendi erronka, epa, kontuz. Zorte on guztioi. Animo, eusi goiari. Eta pixkanaka, gozo. Kilometro, pauso. Gozatu, gauza guztien gainetik. Gozamena daukazu bezain. Hori ez dago ukatzerik. Eskerrik asko. Erronka honetan sinesarazi diguzuen guztioi. Eta lanik errazena egin duzue, abiatzea. Orain komeriak. Animo! Oraintxe arte!